uzten horren arte beste parametro desberdinetan mantendu egin dela edo zabaldu egin dela eztabaidan, hain zuzen ere parametro militarretan. Daukagun oihartzuna edo orain dela gutxi arte izan dugun oihartzuna izan da orain dela 50 urteko urtemugaren ospakizunen ondorioak edo ondorioetako nagusiak izan da orain arte iritsi direnak. Beraz, bueno, jakin badakigu urte horietan, edo urte horretan en zuzen ere, 1973an, sortutako lan eta lan asko, egia da, izugarrezko produkzioa onzala marai horretan, eta bertan, ba, frankismoren garaian kokatuak, petoketoak, ba, oso interpretazio interesatuak egon dira. Eta ikusten dut gaur egun, iturri batzuk edo iturri talde bateko iturri gehienak hortikan sorbatzen dutena edo. Biztan da ere beste interpretazio mota bat dago, 19. mendekoa, 20. mendekoa eta historia ikusten du eroien ikuspegitik, ez lehenko eguneko nire interbentzioan aipatzen duenaren arabera. Ba, gaur egun Madriden esate baterako, Parisen edo Madriden duten ikuspegi zabalduena da, eroiena Wellington musea du, meritzigarrendeko personairik importantena, edo importantenetakoa, Waterloo-en rokaldiaren garaia, eta bar, eta bar, gauza bera gertatzen da Parisen, garaipen arkoan azaltzen diren izena, eta Donostitik pasatutako aldira, Zul, Tuenok, Manuel Rey, eta bar, eta Madelin Markazain usekin ezate bat erako, edo alabarekin gertatzen dena, ba, antzekoa da, ez. Ikusten dut azken urtetan eztabaidarekin batera aldaketa nabarmena egon dela, biktimei garrantzi gehiago eman dioten edo eman diogun lehen baino, biztan da, ba, orain arte izandako biktimak Wellingtonek aipatzen zuen bezala, ba, alboko kalteak izan ziren. Orain ditan, historiografiaren zati batek ere ba, baztertzen ditu alboko kalteak, eta bide batez ba, malaria, bosetea, tipusak eragindako biktima guztiek, badera noski baiet, horrekin batera lekukotasunen testigantzak eta bat, eta bat. Aipatu duzu ikertzeko edo historia betetzeko edo gutxienez gune hori betetzeko oraindikan falta dira gauza asko eta gezurra dirudi arren egia da zen eta lehen egunean aipatu nuen okerruke batera zerakon konturatu nintzen zarean jarri dituztela liburutegi Madrid Espainiako liburutegi nazionaleko dokumentuak artxiboak eta bat eta ez dira liburutegi nazionalekoak baizik eta artxibo nazionaleko dokumentuak. Adibide jartzaren lekukotasunen testigantzak manifestuak Donostiako galak ateratako bi manifestu mila sortzion da malaukon bi manifestu horiek udara zuan dauden dokumentuak ez dira jatorrizkoak baizik eta kopiak originalak egon beharko dira beste Madrilgo Artxibo Nazionalean eta hor ez daude. Nun baiten egon egongo dira. Horrek garrantzia du, zeta kopietan esate baterako beste adibide da. Batzorren Kastainosen sinadura kenduta dago, ezabatuta dago. Artolak aipatzen du 1893an idatzitako liburu famatu hura. Interpretazioa zergatik, gero nire dezute, ez dakite aurreko estabaietan edo sortu da edo atera da Kastainosen izena, baina bueno, hori da azken urteetako eztabaida nagusienetanikoa, nagusiena ez bada izan. Niretzako da mendekua. Mendekua lehen aipatu da konbentzionaleko gerra eta konbentzionaleko gerran jakina denez, Getariako batzar nagusiek
emandako manifestua, 8-7 puntuko manifestua oso adierazgarria da. Lehenengo puntua erlijioa mantendu, forua, bigarrena, hirugarrena, 1200 urtean galdutako independentzia berreskuratzea, gauza bera esango dugu zabitaranak Bizkaia porzu independentzia idatziko duenean, antzeko zerbait, laugarrena ez armak hartu, soldaduzkarirek ez, gero frantses herriak lekuko, zeigarrena horrena mantendu, zigortu soldaduak, errodunak direnak, eta zazpigarren puntuak ieslariak itzultzeko, emateko aukera, ieslari irate batean itzultzeko aukera. Jakina denez, Frantziako agintarien erantzuna bortitza izan zala, Frantziako beste provintzia izango ditzakela Gipuzkoakoa, eta ez hori bakarri baizik, eta batzar nagusietan ditutako batzarkide guztiak bat izan ezik Baionako espetxera eraman zituzten. Horren erantzuna izan zen, gero Basilean sinatutako hitzarmenaren ondoren, Espainiako erantzuna oso bortitza izan zen, epaitu zituzten batzar nagusietan bildutako guztiak, eta gerra konseilu bat iraun zuen hiru urte luzez, eta horietako bat Urbistondo, bertan Donostiako juntakidea frantsesen pean egon zenean eriot zigorrara kondenatu. Gogoratu behar dugu ere, garai horretako Godoien ofensiba foruen kontra, eta garai horretako ere Zamorak izeneko tipo batek Godoieri egindako adierazpenak eta txostenak. Orain da garaia foruak ezabatzeko eta bide batez zertak jasotzen hasteko, eta bide batez ere zazpi soldaduzka indarrean jartzeko Katalunian jarri zuten bezala, eta bide batez berak kalkulatu zituen 7.000 soldadu gehiago izango dituzkela Espainiako armadak. Ez dugu asko behar armadaren soldaduen beharra. Deserzioa bai konbentzioan eta baita Napoleonen gerra garaikoa izugarri izan zen itzela, eta hortarako ere baitzen zituzten senideak, gurasoak, anaiak eta barekoa. Hori esan martxan jarri, baina ofensiba izugarri izan zen. Urte horietan ere ematen da Bilbon Zamakola da, eta gogoratuko zutenez hortikan aurrera Napoleonen gerrak amaitu arte Zamakola eman zenetik Napoleonen gerrak amaitu arte Bizkaian zegoen zera gerra egoera. Beraz, meretzako horren ondorioetako bat da, nik uste dut nartu beharko genukela garaia, egunean esan zen, garaia zen dela Frantziako irautzen, eta amaitu zitekela Pariseko komunaren matxinadarekin edo etxamentuarekin, baina nik uste dut, gune historiko luze horretan, lotura handiena egon daiteke da netzako dago biztan da dagoela konbentzio gerra hasten denetik eta bero Donostiako zuntziketa bukatu arte. Konbentzio nire interpretazioa konbentzio horretik hasten den handitik tiraka zegoen dute frantsesak konbentzioko gerra Donostia okupatu zutenean Donostiako alkatea txilena zen. Giltzak eman zuztiona Montzeien generalaren armadari. Wellingtonen armada Donostia okupatzen duenean, aldez horretik, bost urtetako okupazioan Bengoetxea eta Gogortza ziren alkatea, eta orduan behartuta daude Donostiako jauntzuek alkate batia izendatzeko, eta izendatzen dute Michelena, hori eta gero. Michelena izendatzen dute. Madrilen enteratzen direnean,
esaten dute epaiketa den aipatutako epaiketa horretan bizi osorako inabilitatuta zegoela eta Mitxelenak eta Donostiako herriak ez du onartzen eta Mitxelena bi alditan atxilotuko dute Madrilgo agindu bidez. Hori ere adierazgarria. Detaile bat izan daiteke, baina horrek ere testu inguruan alabait beste inguruari buruz pizkatu ematen dizkigu. Eta, jake harria, lehenu harria bota dut, ez dakiko izeko ez da behar egon dara, baina, bueno, Kastainosen papera. Kastainosen papera, Donostiako zuntxiketan, hasieratik argi egiten da, Donostiak ateratako bi manifestuetan, batean esaten du, lehenengoan Donostiako udalak fue de extraordinaria tristeza de todos los habitantes cuando en el asalto del 25 de octubre fueron rechazados los aliados y vieron entrar prisioneros ingleses y portugueses. Este ataque fue prematuro, se dice, pero muy considerado para atribuir a los habitantes de San Sebastián que habían tomado partida con los franceses para con este y otros pretextos que pudieron cometerse los excesos y premeditados de muy allá, como lo aseguraban los mismos ingleses y portugueses de que San Sebastián había de ser arrasado y muertos todos sus habitantes que se lo había mandado el señor Castaños. Donostiako udalak dio ateratako lehenengo manifestuan. Dakizutenez, epaile batek, 1979 lekuko testigantza jaso zitu, eta testigantza horietan bi zen bakarrik, kanpoparreitik etorritako armaden izena aipatzen dira. Bata Kastainosena, 7 aldiz, eta Wellingtonena, 2. Kastainosen iturriak bi dira, Donostiako udalak aipatzen dituna, hain zuzen ere, izandako edo hartutako presoek izandakoa, baina baita lekuko batzuen arabera, inglesei, handikan bi hiru hilabetera, inglesekin solastea, inglesek esaten dutena, eta inglesek esaten dutena, zuntxiketa talena da, alde zaurretik esan dutena. Barkatu, aipamen gehiago daude, nik usten dut batzar nagusietak ere Espainiako Kalizeko Konstituzioa onartzen dute, eta hortan Kastainosek parte hartzen du. Zora luze, Eilaz eta beste batzuek luz egiten dute horretaz, eta oso bitxia da zen, eta hori izan zen abuztuaren bostean, gero handikan debatik batzen nagusiak izan ziren, eta handikan bilbora jontzen gaztenen, baina bertan egon zen. Eta zora luzek eta Eilazek kontakizuna, horren kontakizuna egiten dute, eta oso bortitza komen ziren, gero egingo zen kasi Galizeko konstituzioaren amarkena San Vicente Elizan, ez zan izan deban bezain bortitza ekitaldia, baina baita ere arazoak egon ziren. Bueno, bai, hamen horiek horraude, eta esan daiteke, ba, Euskaldunok sortutako ipamenak dira, beraz, interes bat egon zitekela horren atzean, gure ikusteritik historia idaztea, inzuzen ere. Baina, guazen, handikan, hirurogei urtera, Espainiako Historia Akademiak sortutako txostena. Enkargu eskolenak egiten zituen, Espainiako Historia Akademiak, gaur egun egiten ditu bezala, enkargatutakoak, eta horien artean ikuspegi orokorra eskatu zieten orko kidei, bakako kidei, ba, Napoleonen, edo independentziako, handeitutako, modelo handeitutako gerrari buruz. Eta aipamena, 1897, orain dela gutxi gainera sarean dago, orain aipatutako Arkibo Nazionaletik hartutakoa, esaten da Donostiako zuntxiketari buruz. Sabidoez, para los versados en la historia del País Vasco, que el general Kastainos hizo jurar casi violentamente la constitución a las juntas generales de Gipuzkoa, allí congregadas, llegando a presidir varias sesiones para ejercer así mayor presión. Beraz,
nik usten dut hipotezi bezala nahiko sinesgarria dela, beti bezala egiak ez dira borobila izaten, interpretazioak ezberdinak egon daitezkela, baina nik usten dut hipotezi nagusienetakoa, nagusiena ez bada, da kastainosena. Egia da, kastainos, hor parte horretan, galtzen duela Espainiako armadaren burua, baina oso bitxia da, lehen aipatu dut gainetikan, desertzio ikaragarria gonzala, eta noski Gipuzkoa sartu zirenean aliatuak behartu zituzten, lehen dikan ere behartuak Espainiako armadaren parte hartzeko, ez? Eta desertzio ugari egon zirenez, eta ohitura zenez, atxilotu zituzten edo bahitzen zituzten gehien bat anaiak edo gurasoak. Eta Donostiako Suntsiketa pasata gero, sei hilabete pasa ondoren, oraindikan eta udal artxiboan eta baita Foru Aldundiko artxiboan aurki daitezke gutun asko, esanez, gerra amaitu da, sei hilabete pasa dira, baina hala eta guztiz oraindikan ba, aita, kartzelan dugu, baituta, semea bezaratu zelako, ebanaia eta horrega. Eta gutun guztiak, kastaino zori zuzendutako gutunak dira. Nahiz eta, zei hilabeteko atzerapena izan, edo zei hilabete pasa ondoren pasa izan agar. Bueno, hori da, eta gero dukatzea, ez bestean ez dute ez dituzte dukatzen, baina donostikoa bai dukatzen. Eta gero, lehenengoarekin, lehenengo aipatu duzu bertako historiografia eta bat, bueno, Wellington izugarrizko personaia da, Inglaterrak eta beraz, bere memoria nolabait babestuta dago, baina babestuta parametro nazionaletan ero izango balitze. Eta gero, bertan, Donostian egon ziren, Mary Fletcher, bertan izana, bai Leif, bai Graham, bai Zultzerakoan, ba, Ogoreak, Konderria, Estatua bat, Leif, Estatua bat, Mendel, Wemista bat dago, edo plaka bat, zerbait du. Eta gaur egun, ari jartzearen, gaur egun esate bat erako, Wellington fundazio bat dago Madrilen, zeta sortzigarren edo deratzigarren dukea, bizirik dago, ez gari, gara baita mali urte ditu, bueno, doren bat izango du, noski baiet, eta orduan hola bai babesten dute interesak dituzkelako familiakoek, interesak dituzkelako interes ekonomikoa, badute Garagardo izan erdeta ipatuko, preparamaz egiteko, Garagardo ezagunen fabrika bat, eta horretarago, badetarik, ez, interes ekonomikoak dituzte Espainian, eta nolabait babesten dute ere horren atzean familiaren historia eta gonbidatzen zaituzte zahartzeko web horri alde horretan zen eta pasarte badago Donostiako Suntsiketan buruz eta benetan lotxara gara, ez? Zuke ipatutako hildotik, ez? Garaipen militarrak ez dituzte ipatzen aldoko kontuak, ez dituzte ipatzen biktimak, sarrastiak eta garaipen militarra, Wellingtonen kurrikulumako beste bat, eta bat, eta bat. Eta, de hecho, Gero, epaitu zuten Inglaterran, zer eta dirutza, diru asko galduz, beraiek gabe gaztu, gero, lehenengo ministroa, Jorge Lombarrena ere oso gaixo zegoen, hil zuten, leporatu zioten Wellingtoni, eta, bueno, Wellington Irlandarra, Inglaterrako horrentzako irrandara izan den hori historian zehar oso zabalduta dago. Franco galegoa zan, naiz Espainiaren alde egin, Hitler austriarra naiz eta Alemaniaren alde, Georgiako Stalin naiz eta Rusiaren alde, bat hori da komplejoren bat izan daiteke. Franco zan, esto galegoa, baina mola, mola zan. Bueno, Cuba jaioa, bere aita... Bueno, bai. Esan ozen boletín oficial del Estado, jaioa eta la gazeta,
de Madrid, ikerraren handikandi honetara dokaren kontakizuna egiten zuen, eta nabazetak ezaten zuen. De San Sebastián norte beraz, sino el recuerdo de lo que fue beraz, maten zuten, iria kiskalita zegoen, eta desagatu egin zuen, zuietan eman zan eman dakoa, nik uste dut, sinaduren artean askotan izan da Donostia iria frantxez, bueno, frantxez den aldekoa, eta komertziante, franteko komertziante pila bat, agintariak ere, eta hor sinaduretan bintzat, izen, abizen frantxez bakarra izan zen da, ozitan da izan daitekena, abizen guztiak euskal dinakia. Gaur egun horrek ez duke garrantzirik izan, baina harren dela barren urte ikusten dut bai. Barrei kuntzari buruz oso mantso kuntzak, baimena, lehenengo baimena, lau pauz urte jaso arte pasaziren, gogoratu plaza berria, egungo konstituzio plaza, lehenengo ardia jarri zutera 1817an, beraz, zuntxiketarik handikaren urtera, eta amaitu handikan amagoz bat urtera. Eta darri ikuntza, darrauta maruten zea zabaldu zen, arreziak botarte, arreziak idilo eta iduan botazituzten, eta hazi gaur egun ezagutzen egun gule barra eta kortazaren zaitzen ditan urte bat urtera. Zer hartatu zen, ba, Donostia jabetza, iriaren jabetza, jabetza iriaren iriari buruz, ari nahizenean, ari nahiz arrezituko iriari buruz, eguneko iruro gehiago barroan indizizara, jabetza kanpotarren esku zegoen, kanpotarra esaten dudanean, zan nahi dut, ez espainola, edo baizik eta euskaldunak, baina Tolosan, guzti horiek, San Millán, Markeza, esate baterako, mesortzi etxe zitun Donostia hon barnean, guztia eta lokatuak eta bat, guzti horien bat zituzten dugu azateak edo beste etxe nortzuk, hori honetan. Eta lata guzti, zidureun bat lagun behitzen dira barruan. Eta guzti horiek ez dituzte etxeak, kartzelako zera batzuetan gelditzen dira, baina gero bai, genitate kaleko etxeetan dirudun batzuk bizi dira, baina kanporatzen dituzte. Kanporatzen dituzte zentalartan, kale horretan, egun abuztuaren hogeita hamaikaren kale horretan, etorriko dira Espainiako bioa taioi, parte hartu, edo horrokaldian parte hartu ez dituztenak, eta gero dituko dira Inglaterrako ofizial asko eta asko, eta beraz, kanporatzen dituzte horkoa. Horkoak ez dituzte beste etxeak eta alokatzen dituzte, azkenean zeregin dut, alokatuko dituzte etxetxoak, Inglaterrako ofizialak erabili dituzten kanpin denda edo, bueno, badute barrakak, nara horretan ditzen zieten da, barrakak. Erosten dituzte batzuek Birmingham partean, izen ezagunena, zen daiteke, zentatu emeretzi garen mediaren historian zehar ospea hartu zuen, horrek erosi zitun barrakasko eta alokairuan jarri zitun enzutzen ere plaza barrian, esko muren gainean eta biderkatu izan, bideraman, alokairua eta bat eta bat, ikusten dut horri buruz ere ikerketa sakona egin behar da. Ez alde batetik, baimenak eraikitzeko izan zituzten arazoak, Donostiako udala gainera izugarri aleginak egin zituen, baita lortzeko maletik paperak, hasieratik gainera saiatu ziren arraziak botatzen, eskaki zuen artean direnen etarikoa, eta baita ere jabetza pribatuen aurkako borroka. Zen eta era desorden lotu batean hasi ziren jabeak eraikitzen edo barraka jartzen eta hor kriston gatazka handiak eman ziren gatazka administratiboa. Eta gero beste aldetikan ere, hor natu dugako benetan ikusten dut aspaldiko lana egin zuen ez nahi zera hori duratzen, liburuzka bat euskera zegin dagoen argitaletxean zuen neska aldak Agitar. Ez,
bueno, gero badago eta hortikan abiatzeko ikusten dut bai, Alice Stutzek egin zuen bere garaian horri buruzko ikerketa txiki bat, baina nik uste dut eskertzekoa da, baina nik uste dut benetako ikerketa jarra da. Nik uste dut egunean aipatu nuen da, behin Javier Zabak itzaldi batean bota zuen da. Edo Donostiako gaur egungo presioen presioak ere Europako altuenen artean garai horretan hasten dira.